Kaixo denei eta ongi etorria katal berri honetara. Atal berri honetan, bideojokoen inguruko berriak aipatuko ditut, bereziki interesatzen zaizkianak, ez naiz ibiliko gehiagi ez arakatzen, interesatzen ez zaizkidan goza, baina humanez komentatzen interesatzen zaizkidan goza ezberdinak, ez? Eta eraman demora bat ez nekila oso ondo zerekin hasi. Osa, neukan ideia espalditik, baina ez nekin oso ondo zerekin hasi. Eta atzo, berri oso interesgarri bat eukio genuen, behintzat euskal komunitateari dagokienean niretzako behintzat. Golf jokuetan berri garrantzitsuak ditu. The Golf Club seria egin duen HB Studios Tzuka edo NBAren joku formatuena egiten duen egiten dutenek erosi dute, ez? Horrek bastante berri ona zirudien, maizki ganera Tiger Woods sartu da tartean, ez? Eta hori garrantzitsua, porque golf joku ezberdinak egon dira, ez, bideojokoen historian zehar, baina segurazki Tiger Woodsen saga izan da garrantzitsuenetako bat, edo, ez, niko goan daukan lehengoa jolasten, gero Rory McIlroyen, oza, izen aldatu zuten, eta Rory McIlroy erekin atera zuten jokuren bat, Game Passean dagona, Xboxeko Game Passean dagona, hori Electronic Artsek, bale? Eta orain, bikara pasatzen da, ez? Pixka zaski balea amazela. Saga honek zuzkan bi arazo nabarmenenak konpon daitezke, ez? Alde batetik. Beste jokuetan, kirol jokuetan ohituak gauden gauza batetzen ematen, eta zan lizentziena, bazuen jokalari batzuk lizentziekin, baina ez guztiak. Eta egon naiz irakurtzen gauzak eta jendea bastante esperantzatu dago hori, ez? Bika sartu eta gainera epe luzerako proiektua izango denez, Tiger Woodsen izena gehitzarekin, agian benetazko golf jokalariak eta txapelketak inkluso sartu daitezkeela. Ezten txapelketa guztiak ezian, osea jokuko txapelketa guztiak ezian benetazkoak, ezian korrespondentzen. De hecho, batzuk zeuden edo asmatuak, edo bestela zeuden zalek eginda zelaiak, baina ez modu ofizialean sartuak, ez? Eta orduan hori bastante berri interesgarria da bideojokuei eta bereziki golf bideojokuei dagokienean. Eta bestetik grafikoena, ez? Beti izan da oso playbiko grafikoak zitula, egia esan jokatzeko modua bastante divertigarria zen eta bastante realista, osas, ezan oso arkadea eta horrek niretzako baliozun. Baino, nik ez neukan keja handiegirik, baino hori ere hobetzen bada, hobetu. Aipaturiko PGA Tour bika hogeita bat simulatzaileago balin bazan, orain aterako da Mario Golf berri bat Switcherako. Ez dut izena gogoratzen, asik. Eta bueno, justu joku honek proposatzen du kontrakoa, ez? Proposatzen du divertigarria izan, baina realitatetik urrundu nahi duen joku bat. Eta orduan, bastante gara interesgarriako izi ditugu zen minigolfeko joku ez bereziki gustoko egia esan. Arkade joku eta dirudinez simulatzaile oraindik eta potenteago batekin etorkizun bastante interesgarria dauka golf bideojokoen sektoreak. Eta hori, zerbaitekin hasi nahi nun eta irutu zait bastante berri guai azala hau azteko eta jungo naiz mendik aurrera datozen
bagauzen inguruan hitz egiten. Nahi baezue bideo joku zehatz baten inguruan hitz egitea, idatzi dezakezue komentarioetan. Orain golfeko jokuak berrartuko dituela, baita ere, ikusna zakezue Twitchen, deskripzioan agertzen den estekan. Eta beste laurren arte. Ondo izan!